Gaurkoan, puzlea osatu arte ekimenaren xehetasunak azaltzeko elkartu gara Iruñean. Hain zuzen, ekimena bera 4 egun barru amaituko dugun tokian bertan. Maiatzaren 17an larunbatean hasita, 554 kilometro osatuko ditugu herriz herri. Behin betiko konponbidea aldarrikatu eta oraindik etxerako bidea egiteko duten presoek bidea egin dezaten aldarrikatuz. Salbuespen lege eta politikak oztopo dira oraindik etxerako bidea egiten duten 57 presoen kasuan. Sare herritarraren ustez, ezinbestekoa da elkarbizitza agertokietara jauzi egin nahi badugu, gatazkak utzi dizkigun ondorioekin amaitzea. Ezinbesteko dugu behin betiko konponbidea. Zentzu horretan hartuko ditugu kaleak datozen egunetan. Zentzu horretan aldarrikatuko dugu euskal gizarteak eta gure herriek puzlea osatzeko duten beharra. Aipatu bezala, larunbatean hasiko dugu ekimena. Hain zuzen, goizeko 10etan Lesakatik abiatuta. Gipuzkoa igaro ondoren, Bizkaia aldera gerturatuko gara arratsaldeko 7 inguruan, Galdakaora iritsi eta lehenengo egunari amaiera emateko. Bigarren egunez, igandean Berangon hasiko dugu bidea. Bizkaia eta Araba gurutzatuz berriro Nafarroara itzuliko gara. Eta arratsaldeko 7etan igandean, Iruñara iritsi eta ekimenaren amaiera ekitaldiari hasiera emanen diogu. Igaroko ditugun 28 herrietan, konponbidearen puzlearen zatiak jasoko ditugu banaka-banaka. Konponbidea baita oraindik erregimen itxian dauden euskal presoek dituzten herrien errealitate eta nahia. Konponbidea ari garenean, herri honetan horrenbeste urtez, horrenbeste sufrimendu eragin duen gatazkak utzitako ondorioen konponbidea ari gara. Euskal presoek, ieslariek eta deportatuek etxerako bidea hasteko duten beharraz ari gara. Biktimek aitortuak izateko, erreparatuak izateko eta egia jakiteko duten beharraz ari gara. Pauso guzti horiek eman gabe ez bai gara igaroko elkarbizitza agertokietara. Herri gisa aurrera egin nahi badugu, beharrezko dugu elkarbizitza agertokietara jauzi egitea. Herri gisa aurrera egin nahi badugu, ezinbesteko dugu behin betiko konponbidea. Herri gisa aurrera egin nahi badugu, ezinbesteko dugu konponbidearen puzlea osatzea. Puzlea osatu arte, euskal preso, ieslari eta deportatuak etxera.